Dolores Redondo Baztango enbaxadore honena bilakatu da. Izan ere, erraz aurki daiteke turistak Elizondorria bisitatzen, trilogian agertzen diren txokoak ezagutzeko. Ja orain dela, ez dakit zenbat denbora irakurri nituen eta ja ez naiz asko gogoratzen. Jakinmina sortu die Elizondok irakurlei. Hau nitze galdetzen digutelako, non erosi txantxigorriak, edo non dagoen ez dakiz etxe, edo trinketea, edo... Asko malkorra gozotegira hurbiltzen dira txantxigorri opilen bila. Pila bat ortzen da eske txantxigorri pila bat. Liburuetan agertzen diren leku guztiak ezagutzeko bisita gidatuak antolatzen dituzte. Atratzen dira Elizondoko etxeak, karrikak, lekuak eta hola, kasi gia bezala da, ez? Ez da gia bat, fikzioa da. Baina jende etortzen da galdetzen non diren gauzak. Jatetxe honetan esaterako, protagonistek jaten duten mailan bazkaldu nahi du jendeak. Guk erten dugu beti, hau hemen bere inspektoria jaten zuela, gehiena gustatzen zaiola maila hau. Hirugarrenak ere, beste horren beste turista erakartzea espero dute.